Honekin akatuko nauzue, ziur gainera. Osea, badakit profesionalek akatuko nautela, baina esan barra daukat. Ongi etorri kuir nausun eretzokora. Ekaina heltzen denean, amaika dei dut esanez hitzaldiak berituztela, LGTB inguruko hitzaldiak berituztela, bai, eskolak ematen ditut ikastetxeetan eta hitzaldiak ere ematen ditut. Eta baditut amaika dei, bai, ikasleek, alako hitzaldi bat behar dute, ekaina dela eta ez dela eta. Eta nik beti esaten diet gauza bera. Oso ondo, ikasleek ikasi behar dute. Eta nagusiok, eta profesionalak, hau da, ikasleek ez dut ikasi behar, begiraleek ez dut ikasi behar, ikastetxeetako idazkaritzan lan egiten dutenek ez dut ikasi behar. Hau da, nor dago beti ikasleekin? Irakasleak, begiraleak, jantokian lan egiten dutenak, idazkaritza daudenak, zuzendariak, nagusiak. Eta ikaslei hezkuntza bat ematen diogu, hezkuntzaz kanpoko hezkuntza bat, LGTB inguruko hezkuntza bat, baina nagusientzako ez. Badiru direlako guztia dakigula. Gauzatxo bat esango dizuet, ni kolektibokoa naz, eta hala ere gaur egun ikasten nabi, queer hezkuntza dela eta dela eta. Zergatik uste duzu zuek dena dakizuela? Noiz profesionalentzako hitzaldi bat?